etzera esagutzen dut egitea? Bai. Bai? Bai. Baina, begira, oka, gutxaren barruan baina hori egin behar da, pieza desberdinetan dago, egin behar dugu denon artean, montatu, jotzeko. Bai? Begira. Lagunduko Abertzen bat pieza dago montatzen, Ba, ezta? Jarri hemen aurrera ikusteko. Beste txikitxo hau, jarri hori. Ikusteko dut. Gero jarriko dut. Beste bat dago? Beste bat? Begira zen luze hau, Jarriko dut ikusteko dut, Beste bat dago? Badago beste bat? Ez? Begiratu ondo. Bost pieza daude. Gainera eta azka bost pieza, bai? Eta jotzeko, jotzeko, egiteko txaren gainean jarri, bai? Jarriko dugu lehenengo, kanpaina. Bai? Gero? Beko kontrutza. Goikoa. Kupela ditzen zen, kupela txiki. Zela gara, bai? Lehenengoa. Listo! Hau da, klarinetea. Bai, ezagutzen zenuten? Txirula bezala, ez da zuloa, ez da zuloa, bai? Bai? Bai, hori da. Eta gero, metalezko bengan,